9 urteko kartzela zigorra ezarri diete Sanferminetako 5 bortxatzaileei. Epaimahaiak sexu abusu delituagatik zigortu ditu 5 gizonak, ez sexu erasoagatik. Epaiari helegitea jar dakioke. Protesta jendetsuak egin dira epaia arbuiatzeko. Nafarroako alderdi gehienak epaia salatu dute. Foru gobernuak helegitea aurkeztuko du epaiaren aurka. Iruñeko udalak azken orduko prentsa agerraldia deitu zuen epaiari buruz balorazio egiteko. Honek ere helegitea aurkeztuko du. Altsasuko gertaerak terrorismotzat jo ditu fiskalak eta 12 eta 62 urte arteko eskaerak berretsi ditu. Udalak 118.000 euro bideratuko ditu haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetan urtarrietik ekainera egiten diren jarduerak diruz laguntzeko. Nafarroako suhiltzaileek larrialdietako garraio sanitarioa eramateko habilitazioa galdegin dute. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren karietara udalak konpromiso hartu du aniztasunean hezteari bultzada emateko eta diskriminazio oro errotik kentzeko. Lan osasun eta segurtasunaren nazioarteko egunaren karietara lab sindikatuak mobilizazioa egin du gaur goizean Iruñan. Albisteekin hasteko 9 urteko kartzela zigorra ezarri diete Sanferminetako 5 bortxatzaileei. Epaimahaiak sexu abusu delituagatik epaitu ditu 5 gizonezkoak eta ez sexu erasoagatik. Nafarroako auzitegiak 9 urteko kartzela zigorra ezarri die 2016ko Sanferminetako talde bortxaketaren 5 egilei sexu abusu delituagatik. Hala ere, sexu eraso delituagatik absolbitu ditu La Manadako kideak. Epaimahaiak sexu abusu delituagatik zigortu ditu 5 gizonak, ez sexu erasoagatik, eta horrek esan nahi du ez duela frogatutzat jotzen indarkeria eta intimidazioa egon zirenik. Hori dela eta sexu eraso delituagatik absolbitu ditu 5 auzipetuak, horrez gain indarkeriaz egindako lapurreta delituarengatik eta intimitatearen aurkako delituagatik ere absolbitu egin ditu. Hala baina, 5 gazte Sevillarretako bati biktimaren telefonoa lapurtzeagatik zigortu du eta horren harira 900 euroko isuna ordaindu beharko du. Kartzela zigorraz gain, Nafarroako auzitegiko 2. aretoak prozesuaren kosten herena ordaintzera eta biktimari 50.000 euroko kalte ordaina bana ematera kondenatu ditu 5 gizonak. Halaber, 15 urtez biktimarekiko urruntze agindua eta berarekin komunikatzeko debekua ere ezarri diete. Horrez gain, osasunbideari 1.531 euro ordaindu beharko dizkiete emakumeari emandako osasun arretagatik. Amaitzeko, kartzela zigorra bete ostean 5 urteko zaintzapeko askatasuna bete beharko dute. Epaiketa amaitu eta ia 5 hilabetera ezagutu da epaia, ahozko epaiketa amaitu eta egun gutxira defentsak 5 gazteak aske uzte eskatu zuen, baina epaimahaiak atzera bota zuen eskaria. Azken 2 saioak izan ezik, epaiketa ateak itxita egin zuten. Fiskaltzako 22 urte eta 10 hilabeteko kartzela zigorra eskatu zuen 5 akusatuentzat, akusazio partikularrak 24 urte eta 9 hilabeteko eskatu zuen eta herri akusazio gisa aritu ziren Iruñako udalak eta Nafarroako gobernuak ostera 25 urte eta 9 hilabetekoa. Defentsak ostera absoluzioa. Epaitutako gertaerak 2016ko uztailaren 6tik 7rako gauean gertatu zen Iruñan, Sanferminetan, Paulino Caballero kaleko atari batean. Emakumearen salaketaren ostean eta gertaera jazo eta ordu gutxira entzierroaren ondoren foruzengoak 5 gazteak atxilotu zituen. Eta honek haserrea eta sumina sortu du Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere, horren harira protesta jendetsuak egin dira leku anitzetan. Jendea erruz bildu zen atzo Iluna barrean Euskal Herri osoan sententziaren gaineko ezinegona eta sumina erakusteko egin ziren protestatara. Iruñan, dei zehatzik ez zuen egin feministek, baina bere kasa jende askok adierazi nahi izan zuen arrangura eta aspaldiotako elkarretaratze jendetsuenetarikoa egin zen udaletxe plazan eta inguruetan. Protestetan parte hartu zuten guztiek deitoratu zuten tankera horretako ebazpenek genero sistema bidegabea auzitan jarri beharrean anpatu egiten dutela. Ez da abusua, bortxaketa da, izan zen ozenen entzun ziren aldarrietako bat, beste hainbatekin batera. Hau ez da justizia, sinesten dizut, herriak ez du barkatuko.
Ordezkari politiko ugari izan ziren plazan, tartean alkatea, Joseba Xiron. Protestarako deiak arrakasta handia izan zuen Euskal Herritik kanpo ere. Nafarroako alderdi politiko gehienek ere epaia salatu dute. Nafarroako gobernuak helegitea aurkeztuko du epaiaren aurka. Eta Iruñako udalak atzo arratsaldean azken orduko prentsa agerraldia egin zuen. Honek ere helegitea aurkeztuko du. Sanferminetako talde bortxaketaren auziaren epaiak erreakzio anitz eragin ditu. Jende askok eta Nafarroako alderdi gehienek ere sare sozialen bitartez kritikatu du epaimahaiaren erabakia eta herri eta hiri askotan elkarretaratzeak egin dituzte. Geroa bai, IH Bildu, Podemos aldugu, Izquierda Ezkerra eta PSN alderdiak ados daude Nafarroako gobernuarekin La Manada kasuko epaiari helegitea jartzerako orduan. UPN-eri erabakia arrazoizkoa iruditzen zaio eta PPN aldiz ez du hura baloratu nahi izan. Alderdi politikoek adostasuna erakutsi dute. Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak helegiteak jarriko dizkiote Nafarroako auzitegiaren epaiari. Nik esango nuke gaur etxe honetan dagoen hitza dezepzioa dela, ez? Nik uste argi dagoela beste espektatiba batzu genituela, beste konbentzimentu bat genuela, eta ikuspuntu horretatik, dezepzioa. Gainera, esan, egin behar dut, osongi dakizuen bezala, orain dela gutxi, udal honen, hori ez, osotasunak onartu duela deklarazio instituzional bat, nun, hain zuzen ere, talde guztiak agertzen diren testu inguru honetan edo kasu honetan ados. Beraz, alde horretatik ez dago zalantzarik, aho batez funtzionatzen ari garela. Altsasuko auziko ondorioetan gertaerak terrorismotzat jo ditu fiskalak eta 12 eta 62 urte arteko eskaerak berretxe ditu. Fasismo hutsa da. Gogor Jose Peral, Altsasuko auziko fiskalak atzo defenditu zuen 2016ko urriaren 18koa etzela taberna giroko liskar bat izan, Guardia Zibilen artean izu eragiteko helburua zuen eraso antolatua baizik. Peralsek pentsamendu bakarra indarrez inposatu nahi izate egotzi zen 8 altsasoarreri. Bere ondorioetan gertaera terroristatzat jo zuen istilua eta atzean motivazio politiko bat dagoela azaldu zuen. Terrorismo delitu egotzita auzipetuentzat 12 eta 62 urte arteko espetxe zigor eskaera berretsi zuen. Haatik, epaimahaiak aintzat hartuko ez balu, 6 eta 17 urte eta erdi arteko zigorrak eskatu zituen. Eskaera alternatibo horretan Ainara Urkijori 6 urte eta erdi eskatuko lioke desordena eragin eta mehatxu egiteagatik. Adur Ramirez de Aldari, Jonan Derkobi, Jokin Unamunori, Aratz Urrizolari eta Julen Goikoetxeari 17 urte eskatuko dizkie. Oian Arnantzen kasuan 17 urte eta erdi eskatuko ditu mehatxu egiteak gaineratuta. Iñaki Abaden kasuan 13 urte. Eskaera alternatiboa egin arren, fiskalak Guardia Zibilaren tesia bere gain egin zuen eta terrorismo delitu egotzi zien gaztei. Asteartean Guardia Zibilak egin bezala etak alde hemendik kanpaina sortu zuela aipatu zuen eta Olaztiko gaztetxean atzemandako esku horriari erreferentzia egin zion. Agiriak poliziak Euskal Herritik kanporatzeko estrategia bat diseinatzen du haren esanetan. 11 urte geroago esku horria erabat indarrean zegoen Altsasun ospa mugimenduaren bitartez. Tesi nagusio hori izaki eta bere diskurtsoaren ahulgunearen jakitun, testuinguru politiko berriari aipamen egin zion Peralsek. Azken finean, 2011an etak behin betiko indarkeria uzteko erabaki estrategikoa hartu zuen eta datozen egunetan erakundea berea desegiteko erabakiaren berri emango du. Hala ere, eta ondorengo terrorismoari bidea ireki nahi dio fiskalak. Fiskalaren ustez, Altsasun gertatutakoa alde hemendik kanpainaren baitan kokatzen da eta auzipetuak etakidak ez badira ere norabide berean doaz. Haren ustez, ideologia horren emaitza da istilua. Era berean gaineratu zuen aberriaren beldurra inposatu nahi izan dutela Altsasun politikari lausengarrien babesarekin. Horien artean, Javi Oio alkatea aipatu zuen auzipetuei babesa eman eta aldiz biktimak alboratu dituelakoan. Fiskalak egiazkotzat jo ditu Guardia Zibilen testigantza eta akusazioak deitutakoa dituen txostenak. Aldiz, herenegun, Iñaki Abaden bideoa kolokar jan dezake bertsio hori eta horregatik fiskalak manipulazioaren susmoa zabaldu zuen. Haren ustez, defentsak berandu aurkeztu zuen bideoa.
Epaiketa amaituta defentsak gogorarazi zuen Carmen Lamela epaile instruktoreak oso azkar itxi zuela ikerketaren fasea frogak aurkezteko betarik eman gabe. Aldiz, Abaden bideo hori hasieratik aurkeztu da 2 adingaberen aurkako auzian. Iruñako udalak 118.000 euro bideratuko ditu haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeetan urtarriletik ekainera egiten diren jarduerak diruz laguntzeko. Iruñeko udalak 118.000 euro bideratuko ditu 2017-2018 ikasturteko 2. eta 3. hiruhilekoetan haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eta itunduek antolatutako jarduera osagarriak eta eskolaz kanpokoak diruz laguntzeko. Kultura eta hezkuntza alorrak onartu ditu deialdiaren oinarriak. Oinarriak argitaratzearekin batera, eskabideak aurkezteko epea hasiko da 20 egun naturalekoa argitalpen egunetik aintzina kontatuta. Deialdi honen bitartez Iruñako udalak bide eman nahi dio jarduera osagarriak eta eskolaz kanpokoak garatzeari eta garapen horretan laguntza mai nahi du xede hartuta bai kurrikulum arlokoak osatzea eta ikasleen kurrikuluma aberastea, bai ikastetxeari bultzada ematea bere ingurunera zabaldu dadin eta ikasleen prestakuntza integrala sustatzea, haien kultur ezagutza zabaltzeaz, gizarteratzea prestatzeaz eta aisialdiaren erabileraz bezain batean. Eta Nafarroako suhiltzaileek elkarretaratzea egin dute osasun departamentuaren aurrean, larrialdietako garraio sanitarioa eramateko habilitazioa eskatzeko. Suhiltzaileek elkarretaratzea egin dute osasun departamentuaren aurrean eskatzeko larrialdietako garraio sanitarioan egiten duten lana egiten jarraitu ahal izateko eman diezaieten beharrezko habilitazioa. Horren ezean adierazi dute kaos batean murgilduko direla. Nafarroako babes zibila eta suhiltzaileok Nafarroako gizarteari dei egin nahi diogu larrialdiko osasun garraioak duen arazoa dela eta. Hau da, suhiltzaileok anbulantzia gidatzeko behar dugun habilitazioa ez aurreko gobernuak, ez eta oraingoak ez digutelako eskuratu bere erantzukizunen utzikeriaz. Nafarroko suhiltzaileok gure sistemak dauzkan garraio sanitarioan baliabide publiko bakarrak kudeatzen ditugu. Eta gure kolektiboak hori defendatzeko sekulako ahaleginak egin ditu. Berriro aipatuko dugu. Gure ambulantziak dira garraio sanitarioan dauden baliabide publiko bakarrak. Edo berdina dena, gureak ez beste guztiak esku pribatuetan daude. Publikotasunaren defentsa neketsua izan da guretzako. Izan ere, hainbat eraso egin zaizkigu pastel hau gustora banatuko zutenen aldetik. Defentsa horrek suposatu du derrigorrez egin behar ditugun lan egunez gain beste lan-txanda batzuk egin izana. Salatuak izan bitartean gure promozio berriak gelditzeko ahaleginetan medio eta bar. Hala ere, guk gurean segitzen dugu kalitatezko anbulantzia publikoak suhiltzaileak gidatuta nahi ditugu. Gure konpromesuak baina, tamalez, administrazio publikoarekin egiten du talka nonbait. Osasunbideak ez ulergarri harrigarriki 2013an agindu foral bat kaleratu zuen legeztatzeko ambulantziako sektorean gaudenak, baina honen edukinagatik Nafarroako suhiltzaileok inhabilitagarri bihurtzen gara. Sinestezina da administrazioko arduradunek ez zutela erreparatu Nafarroan arloan gabiltzan baliabide publiko garen bakarrak, hau da, 300 suhiltzaile baino gehiago, erregulazio honen kanpoan gelditu izana. Habilitazioa edo jadanik egiten ditugun funtzioen errekonozimentua ez dago legedi foralaren arabera suhiltzaileon esku enpresa pribatuetako langilegoa habilitatzen den bitartean. Administrazioak guzti honen berri badauka urte asko dira. Aldiz, ez du ezer egin konpontzeko. Nafarroko suhiltzaileen zuzendaritza ezberdinek orain arte arazoa ez dute konpondu langile oro gure ekimen sanitarioa babesteko orduan. Eta bereziki gaur osasunbideari zuzendu nahi diogu gure mezua aipaturiko 162/2013 agindu forala zuzendu dezan. Gure habilitazioa ofizioz balia diezagun. Izan ere,
behartuta daude langileon eskubideak eta hiritargoaren interesak bermatzera kalitatezko zerbitzu publiko sustengarriak interes pribatuen gainetik. Gauzak honela, osasunbideari zera exigitzen diogu. Konpondu dezala, ahalik eta lehen, arazo hau kontutan izan da gu habilitatzeko konpetentzia daukan organismo bakarra delako. Era berean, Nafarroko lehendakaria den Uxue Barkos andereari bilera bat publiko eskatzen diogu gure kezka helerazteko larrialdeko garraio sanitarioaren inguruan. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren karietara Iruñako udalak konpromisoa hartu du aniztasunean hezteari bultzada bat emateko eta diskriminazio oro errotik kentzeko. Iruñako udalak deitutako elkarretaratzea egin zen atzo goizean udaletxe plazan ikusgaitasun lesbikoaren egunaren karietara. Iruñeko alkate Joseba Sironek eta udalbatzako kideek ekitaldean parte hartu zuten. Manifestu bat irakurri zuten bertan, berdintasun eta LGTBIko zinegotzi Laura Berrok, hezkuntza eta kulturako zinegotzi Maider Belokik eta Arrotu zentroko erabiltzaile Amalia Romerosek. Eta bertan jasotakoarekin bat, udalak konpromiso hartu du aniztasunean hezteari bultzada emateko eta diskriminazio oro errotik kentzeko. Eta hortziran honetako albisteekin bukatzeko lan osasun eta segurtasunaren nazioarteko egunaren karietara. LAB sindikatuak mobilizazioa egin du gaur goizean Iruñan. Lan osasun eta segurtasunaren nazioarteko egunaren karietara LAB sindikatuak 2 mobilizazio eginen ditu Nafarroan, Iruñan eta Bianan hain zuzen ere. LABek mobilizatuko du patronala neurriak hartzera behartzeko, instituzioak interpelatzeko, egoeraren erantzule zuzenak seinalatzeko eta langileen kontrako indarkeria patronalarekin amaitzeko. Manifestazioa Gurutze plazatik abiatu da goizean eta Nafarroako jauregiaren parean bukatu da. Gaurkoan salatu nahi dugu Nafarroan eta Euskal Herri osoan nola lan istripuak eta lan gaixotasunak hazten ari diren. Iaz 12 izan ziren lan istripuetan hildako langile nafarrak eta beste hainbeste zaurituak izan ziren. Baina gainera, Europako Lan Osasunaren Agentziaren datuen arabera, lan istripuan hildako langile bakoitzeko, lan gaixotasunaren ondorioz hildako 18 langile egoten dira. Beraz, lan gaixotasuna askoz arazo potoloagoa da, kontua da ikustarazi beharrekoa dela. Iaz, datu hauen arabera, 200 nafar langile galdu zuten bizitza lan gaixotasunen ondorioz. Eta hori da ere salatu nahi duguna. Gure ustez, legea hemen ez da betetzen, prekarizazio prozesu bat inposatu da lan erreformaren ondorioz, enpresarien etekinak lehenasten ari dira langileon lan osasunaren gainetik, eta horren aurrean lan ikuskaritzak beste alde batera begiratzen du, mutuak saiatu egiten dira lan istripuak eta lan gaixotasunak ezkutatzen, eta Nafarroko gobernuaren aldetik ere ez dugu ikusten behar bezalako arretarik. Egia da lan osasunaren institutuan hainbat kontu egiten ari direla, baina oro har hartuta Nafarroko gobernuarentzat bigarren edo hirugarren mailako arazoa da lan istripuena, lan gaixotasunena, eta gure ustez hori onartezina da. Sikiera ez dago inolako adierazpen instituzionalik, inolako erreakzio instituzionalik langile batek bere bizitza galtzen duenean lanerako bidean edo lanean bertan, eta gure ustez hori erabat deitoragarria da. Horregatik amaitu dugu Nafarroako gobernuaren aurrean, eta horregatik oraintxe lan ikuskaritza okupatuko dugu 12 minutuz, minutu bat hildako langile bakoitzeko, salatzeko lan ikuskaritzak beste alde batera begiratzen duela, eta zentzu horretan aldarrikatzeko benetako prebentzio eta kontrol neurriak. Eta goazen orain astebururako eguraldiaren pronostikoa zeinen ikustera. Hodeiak eta ostarteak arratsaldetik aurrera lainoa gailenduko dira eta euri txikia egin lezake. Ipar haizea ibiliko da, ziertzo bolada gogorrekin. Temperaturan aldaketarik ez. Larunbatean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da eta noiz behinka zaparrada trumoitsuak botako ditu, batez ere arratsalde gau partean. Haize ahul bizia eta aldakorra ibiliko da, ipar ekialdekoa nagusi. Temperatura minimak gutxi igo eta maximak gutxire jaitsiko dira. Igandean giro ezegonkor eta freskoarekin jarraituko dugu, berriro ere zaparrada botako ditu noiznahi eta baliteke trumoiak ere jotzea.
Temperaturak berdintxo jarraituko du ipar isurialdean, baina hegoaldean jaitsi egingo da eta baliteke lur malutak ikustea 1000-1200 metrotik gora goizaldean eta goizean. Mendebaldeko eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Apirilak 27 ditu gaur, honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Goazen, titularren errepaso egitera. Bederatzi urteko kartzela zigorra ezarri diete Sanferminetako 5 bortxatzaileei. Epaimahaiak sexu abusu delituagatik zigortu ditu 5 gizonak, ez sexu erasoagatik. Epaiari helegitea jar dakioke. Protesta jendetsuak egin dira epaia arbuiatzeko. Nafarroako alderdi gehienak epaia salatu dute. Foru gobernuak helegitea aurkeztuko du epaiaren aurka. Iruñako udalak azken orduko prentsa agerraldia deitu zuen epaiari buruz balorazio egiteko. Honek ere helegitea aurkeztuko du. Altsasuko gertaerak terrorismotzat jo ditu fiskalak eta 12 eta 62 urte arteko eskaerak berretsi ditu. Udalak 118.000 euro bideratuko ditu haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetan urtarrietik ekainera egiten diren jarduerak diruz laguntzeko. Nafarroako suhiltzaileek larrialdietako garraio sanitarioa eramateko habilitazioa galdegin dute. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren karietara udalak konpromiso hartu du aniztasunean hezteari bultzada emateko eta diskriminazio oro errotik kentzeko. Lan osasun eta segurtasunaren nazioarteko egunaren karietara lab sindikatuak mobilizazioa egin du gaur goizean Iruñan. Eta hauxe izango dela gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta asteburu Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.